anaia jaio zanean, ni sei urte nazkan. Ba, la ziugeina. Añorga txikiko estazioan utzizula, eta nola ekarri zuen, etxian ukizun, amonakin, eta jaio zanean, beman ziguten ikustea. Urrungo unetikan, lehio atea eta noiz pasako zen, txorin ba berri zen muiakin, pentsa. Gio beste gauz bat bolitea, neonek, ni dakitelego, bat ematoia zango ali, enuke sinistuko. Gu txori garrabatzen nituen, da ubitzen nituen, danetatik, kabik, handatzagut eginean da, kabitan hartuta, ba, iskin isuak eta, ba, eukien duen belia. Ta belia jakutzen nire itzei, eta txistu potzen. Hartzezan goetxien puntea, goetxia kalia, hola patzezan, kalia nauzea. Eliza hor, men markezenia eta urrungoa zango dira. Goiko puntean hartzezan, eta fendiak anotio erazun iendetan, hiru lau taberna ziren. Eta orduan, ba, gizu taberna hati bestea. Eta patrinetik egin, sendotean egute ziren, egin goitipela, goitik egin, zeak, gue, beli horrek. Txistu gotza ziren, da, nio, zuen, eta ziren teatro egin, da, bestia goitik egin. Eta, hausuan, jen duen Antonio, izan azun, Antonio Pagola, kogera pixka egin, da, izautu zuen, zesuak eta, Antonio, nagoa! Bai, eh? Beliak. Beliak. Antonio, no agua, zate zion. Bai. Osa, ni bizitzu dealako, zu nahi esan eta nizu egin istuko. Iten zuten arkumia rifatu guten gina nahi, eta nahi tokatu zitzaidan, eta zea bibero jakein hasi gendun, eta gendukan txakur batxuri deitzen ginona, eta bilo juten zian gazteloa, bakarrik. Eta gero balkoitik etxea deitzen ginen txuri-txuri, txakurreita bilak etortzen zian, etxea. Eta han trantzito ondik jasan gure txian, eta han jarri genuen lastuak inda horrela, loiteko arkumia. Bestia egozein tokitan txakurra loiten zundak ito baino. Kostazitzaigun, arkumia, jo Jesus. Moldatzen ginen dana, eman bibero jata dana, eta ni oira jo baino lehen, antze honero horien gainean arkumia. Oi, ama. Zea banta ematen zunare. Bai, bai. Eta pena emango zizion gero arkumiak entzik. Ah, ez da gizu zintziguten gainea, hombre. Adako ederraintzan handia eta zea. Eta bilak ibiltzen zien txakurra eta bea. Baina urtik anjo ginen kale kampanario behatzi irugarren bizitzara. Eta aitak esan zunez, ezin dugu eaman arkumia eta txakurra ara. Irugarren bizitza gainea. Eta, bueno, ba, beak esautzen zula, basarria zeukan bat eta uste gainea zala kapero txipinekoa izan behartzun. Nera iten barkoen jabia. Itze intzun eitak, eta bai, tokia bat zehola, arkumintzako jakina. Ea man, eta alako batian, arkum erdi bat buruik eta zerre gabe. Eta nolo, nera itai opari asko iten zioten. Bai, pasteliko gauza tartak eta olako gauzak asko iten zioten. Eta bueno, ba, opari bat gure periko. Hil? Eta ala, gui ezer esan gabe, jo, ze, ez gendun jane. Jesus, gure periko nola jango gendun, ezta. Namak labia jarri zon, baina guk ez gendun jan. Baieten, ba, palazi joan. Palazi joan han estankiak bade, nire igarian ikasi dut. Guardien zemien laguna, eta urduan, hane biltzen arrantzan da gana, ni lemizian. Azin izan, batean moik ez da, jostorra, eta hola, ukertuta, harit jakin jarri, eta hogi puskat eta arrantzak egoten ziren, ozea, hane estankien, harra gorrit jak eta, beste, adornoko arrantzak. Ba, jateko zien izango. Ba, nik jarri nizan ditut. Bai. Behin goatzen naiz. Han kanabeltartian jarri eta harrekin da arraz. Platera bat eman, platera betia, arraz ez. Eta etxean nikuela harrekin. Paeta saltatzeko guarda. Nagoa. Zein diak.
herrita zailoa emutzian da. Baina behin arraiakin etxea, eta prajitutan. Eta etxian aizek arraio bioak, baina batek errapetzen zuen hobi esaten zen. Arrantzale asko ziren. Desagertuin da, asko. Arrantzale asko. Eta kaian da gero aldezarren asko bizi ziren. Eta adibidez, ba, bosgarren pisuneo. Eta egoten ziren lokarri batzu txintxilika, kalea. Kalen hiltze batekin eolotu, eta goien kanpai txiki bat. Eta goiziko hiruetan edo lauetan edo arrantza joan behartzen nien, bat etortzen zen da nahi deitzea. Pensazazu gaurko unian daun ganberriz mogin, orduan errespetatu izan. Etortzen zen izuna, deitu arrantzara joan behartzuela. Zuen, osa, atxon aldemetik egin zin, beste historik etxera ez dien barroiko kristola. Ba, jomle. Ala, jomle. Ez zari xildu reiten, gizia joa. Gu atxona. Demetrio. Ez zari xildu reiten, da, ba, izo, jaodia ematen, jaodia eman da, afaitatzeko da, ale izketan, gu atxona, ale izketan da, zein dizkio? Zer, bak beru, zur, egitxiz, zer, jaodia egin. Itxiz, ale, zera, alda, i! Itxi, tabatu hiak atzeko zoluare. Eta gero itxo, bai. Da ez itxiltzen guatioan da, zurrak itxizkatzeakin, jaudia da, i! Itxi hiak atzeko zoluare, eta gero itxo!